txikia hor, San Juan darren ontzian kokatua dugu, eta epaimaitikan ere, zuzenketak egiten hasiak dira jadanik, hor ditugu Erne. Arazorik ez gaur, itxasoaren eragina txikia da une honetan, eta ez dute inolako zailtasunik izango behar bezala kokatzeko. Korrontea indarra galtzen gainera. CaixaBank banderaren 3. edizioa dugu, Castron Euskotren Ligari dagokionez, 6. jardunaldia gaurkoa. Bueno, Donostiarrak bainik ez daude prest. Donostia Arraun Lagunak, bantxe, 4. kalean. Solo estribor. Orain. Hortxe. Vale, stop. Bueno, 3. kaletik San Juan, titin bat atzera xeago, baina hor dira. Epailea, entzuten duzu azpikaldetik. Bai, askatu egin du Donostia Arraunek. Berriz ere, zia, eta orain sartu eta ontzia ongi kokatu behar dute, Ibon. Hori da. Orain sartu behar du, pixka bat estriborrotik utziz, baliza hori. Eta hor bizibili behar da, behin haizeak nolabait gainditzen duen, trenerua gainditzen duen, orduan bere onera ezin dakarri, berriro askatu eta atzetik sartu behar da, Jendetza, hondartza aldean eta udaberria ez dugu izan, punta-puntakoa, uda ere. Eta orain aukera dagoenean, Ibon, jendea buru salbatzeko modukoa. Bai, eguna balekoa, noski, ederra. Eta Bermeotarra ugari hemen, atzo esan zuen. Bai, zenbat esan zuen? 3 autobus kada esan zituen. Bai. Ezagun da hemen. Moi kolorezko jantziz denak. Hondarrutarra ere bai, Ahora, ya la ha cogido. Argudioak badituzte, batzuk eta besteek post-posik arraunlariak animatzera etortzeko. Bueno, Donostiak arazo txiki hori ematen du gainditua dela. Nerea Perez ikusi duzue, egin bitartean, ontzi barruko kamararekin. San Juan darrak ere pronto, Orillo eta Hondarribia ere bai. Oraintxe, Bandera txuria, bai! Gorria ere askar astindu du itxasoko epaile nagusiak. Ea ba! Begira Orio, norat den erabat baborrera, nik uste dut babesaren bila, Babestxoa, hemen babesa egiten du. Betidanik, eta zirako metro horietan aprobetsatu beharra dago. Eta Urazalean ere antzematen da. Eta jadanik segundutxo bat sartu diote San Juani. Argi eta garbi, begira Orio nola etorri den baborrera. Eta irtera ona, baina maniobra horrek ere lagundu dio, horretan. Hondarribia San Juanen parean da orain. Arraun Lagunak 3 segunduko atzerapenarekin. Bueno, guazen aurkezpenekin, Orillotarren artean, Xanti Zabaleta, gogoratu, prestatzaile, patroilanetan Nadete Agirre, eta erritmoa markatu, Zolatz Ortega eta Oiane Iraola. 3 aldaketa egin ditu, gaur Xantik estriborrean Mila Neizpurua eta Maia Uranga sartu dira, aurrekalari Leire Garate, eta gero baborrean, tantza dezente, bueno, pixka bat ere, horrekatzeko trenerua Xantik egin dituen. Eta ama Guadalupekoari dagokionez, poliki, aurrera, atzoko eguna ez oso ona, lehen entzun dugu Estibaliz gezala, baina egun onari aurre eta egun txarra ikasteko erabili behar da, Ibon. Hori da, eta besteak beste, gaur 5 aldaketa egin ditu, Iker Kortesek, eta ikusten dugu, Asira mintzat, Asira txukuna eman diotela, hor palkari gabe, garbi, eta irtera ona, Hondarribitarra. Bai, Hondarribitarrek txukuna, eta Donostiarra Arraun Lagunakek apala, atzo maila honean ikusi egin ditun Donostiarrek, eta gaur ematen du Olaberen taldea, justuxiago, lehen metro hauetan behintzat, 2 minutuko lana eginda Castroko uretan. San Juanek 2 aldaketa, estribo horreko 2. tostan, Oiana Zereijo gaur lanerako, Laura Goldara zena lehorrean, eta
Baborrean berriz, Alas Negia Zabal, 5. tostan, eta Irene Arbio gaur, bueno, atxeden hartzen geratu. San Juan darrak estropadaren buruan jadanik, Oriok segundu bat hartu du lehen metrotan, baina orain batelerak lehen postuan kokatu dira. Hondarribi bostera ikusten duzue, Arraun 9, eta guazen azken taldearekin Donostiaren ontziarekin igon. Bi aldaketa egin ditu, gaur entrenatzaileak Patxi Olabek, biak estriborrean, 4. tostan Oian Etxezarreta, eta espaldan Nagore Claramunt, eta horretarako Naiara Martin, 2. tostara karri. Bueno, eta San Juan darrek azkar eman diote buelta, hasirakoari Anartz Gereñok prestatutako kuadrilak, jadanik hartu du burua eta segundu pare bateko errenta bai, Orioren aurretik, eta Hondarribi ere ematen du ez dela atzokoa. Hobeto Oriok nik uste dut, lehenbiziko 2 minutuko babesa, oso ongi baliatu duela, eta gainera hor, babes hori libratzen denean, nik uste dut estropa eremu honek duen gauzari kaskarrena edo, horixe dela, lehenbiziko kaleak, hor kaimutur hori behin libratuta oso kolpetik sartzen da itxaso. Eta behar bada hori orain, zikingune hori edo antzematen ari da. Bueno, luzearen 2. zatira sartu gara, gogoratu bi luze, bakoitzean 1389 metro, itxas 1000 bat eta erdi orotara. Eta San Juan lehen aldiz, traineru bateko errentaren jabe da une honetan. Itziar Eguren, Gu Arraun, egunon. Egunon. 3., 4. postu horretan Hondarribia, Gu Arraun, nor baino nor gehiago, atzo Hondarribiari tokatu zitzaion denbolarik latzen egitea, eta momentuz hor atzetik, Bai, gaur estropa atzetik aurrea egitea tokatuko zaigu. Badirudi orain, 2 segundota jarri gea, ondo haidia. Kaleekin gora bera ugari goten dira estropada eremu honetan, 4. egokitu zaizue, 4. inorrek ez nuen nahi, Hori esan diote, zein egatea duen bola hori, guk ez dugu zehatzen. Aurten behintzak kaleekin ez gaude asmatzen ari. Nik ez dagi kaliziko meigako ez zuten gure alde egin, baina kaleekin behintzat ez gabiltza oso fin eta horlako distantzi txikiten da eragin handia dauka. Bueno, donolare Arraun egin behar da, estropada eremu guztietan, eta helburua beti ere playoffak egitea. Hortxe dago, koixka, azkenean ez da igaz ez dela 4. itxezinen da, bale, aurten ja 3. postua edo 4. garrantzen handia dauka. Basorterik onena. Mila esker. Garrantzia du eta atzo beste estropada bat izan zen gainera, Galizian. Gaur Kamargon izango da, eta ligakoa, hor gogoratu Donostiarrak 9 puntu lortu zituela lehen estropadan, eta Deustu Bilbok 8, Ibaikak 7, Tolosaldea 6, eta Galizian esan bezala nagusitzen ari dena Ribeirako Nautiko taldea da. 3 estropada 15 puntu, Aporrak Kabok 12, Perillok 9, Bilaxoan eta Mugardoz gero atzetik. Traineru bateko errenta bai, eta hortxe eusten ari dira. Egonkortu egin da orain, San Juan eta Orioren arteko diferentzia. Hemen da Orio. Oriok aurrekalaria estriborretik eta Iratilarraina gaur Baborretik. Eta hor, San Juango treneruak, hor, Irati dagoeneko prest, Arrauna eskatiatzeko ze tramankulu daraman. Kaeletik kanpora ez ateratzeko, hor txikotak eta ongi libratzeko. Bueno, hemen ditugu, lan erditan, San Juan darra. 5 eta 45, 4 gehiago Oriok. Eta burruka izango dugu, Momentuz Hondarribi lehixeago, Zabal xamarra esalda izan. 4. kaletik Arraun lagunaken ziago hori. Aukeran bai, Hondarribiak nire iruditzen zait, segunduren bat edo, handiola edo errenta zabaldu duela Arraun lagunak ekiko. Maniobra ostean 3-4 segundutan da, San Juan darren errenta, Orioren aurretik, ez da handia, beraz, ea orain poparian segertatzen den. Orain patroiek, garai bateko patroi arrantzale bezala, erabakiak hartu behar. San Juanek eta Oriok, ia nahi duten norabide hartzeko aukera badute, ea zer erabakitzen duten. Begira San Juan ora datorren, Mikel? Estriborrera erabat. Begira, San Juan da Orion, artean, hor ez dago distantziak gehiegi, Lanak emango dizkiote epaileari eta azkar joango da epailea, hor ontzioien tartean kokatzera. Hor da, baina ez du sartu nahiko epaileak atzetik Hondarribia etorrelako. Hor ez da ba, bien artean, distantziak gehiegi. Bueno, hemen GPS-aren laguntzarekin behintzat epaileari emango diote.
lehorretik epaimaitik laguntza zehatza. Eta atzetik, Arraun Lagunak Hondarribi pasa, segundutxo bat hartu dio. 14 Donostia Arraun Lagunak, Hondarribi 15-era. Gogoratu, zailkapenean Hondarribiak puntu bat gehiago duela, 8, Donostia Arraun Lagunak 7. Eta Gipuzkoako txapelketan gertatu zen bezala, Mutrikun ematen du hori jotarrak hemen direla. San Juani estualdi bat emateko asmoarekin, Ibon. Zalantzari gabe, hau egoera hau, aurten ere ikusi dugu, Orio San Juan ez dutzen, San Juanek guztiak irabazi ditu. Egira epailea. Orain, nola sartuko den. Orain bai, esan du espadan, sartu beharra daukat. Bueno, eta Hondarribiaren kaltetan, baina nik uste dut sartu beharra daukala. Bai, egira baki ona. Hondarribiarrak ez dira oso konforme izango, baina bigarren kaletik denak, Orio bera ere kaletik kanpo. Ana Susperregi, Hondarribia, egunon. Bai, kaixo egunon. Bueno, berriz ere borroka bizian Arraun Lagunakekin, gu Arraunekin, playoff hori ekiditeko helburuarekin betire. Bai, helburua 3. postu hori da, baina gaur ere bai hor gaude, 3 segundutara momentuz, eta bueno, hortxe gaude, ez, ea gertatzen den. Lehenago Estibaliz Gezalarekin egon gara, eta egia esan, negua nola joan den ikusita, Euskotren Liga honetan aritzea bada sari potoloa ez da. Bai, sari handia da, urte hasieran ez genuen espero, baina gero negu hona egin dugu, eta azkenean sari hori lortu dugu, eta orain disfrutatzera, eta 3. postu hori lortzen badugu, askoz hobeto, ez? Hori da, eta borroka bizian sailkapen nagusian baita ere 8, 7 puntu, zer egin behar da, diferentzia hori hausteko? Bueno, azkenean Arraunekin beti gaude hor, eta lan egiten jarraitu, eta ikusiko dugu gertatzen den, ez da erraixa izango, baina, behintzat borroka hortan gaude, eta ikusiko dugu, Ikusiko dugu, eskerrik asko, Ana, sorte hon. Bai, eskerrik asko. 4 segundu postera ere ibili da, Hondarribi eta Arraunen arteko tartea, eta egonkortuta erabat, ontzitxo bat, hor da aurretik San Juan, baina Orio hurbil, oso hurbil. Horixe, Orio 36 paladan, San Juan 35, 35 erdian. Bueno, gaur ez da lantzagiro olakorik ez da, treneru bat, horixe. Iñaki Arostegi, Orio, egunon? Egunon. Bueno, ez dakit zer gertatu den hor Orio eta San Juanen artean oso gertu ibiliala badakizu zeo zer? Bai, normala da, ez? Gu lehenengo kalia genekan, hasieran Arraun etorri da gure gana, gure bi arrimatu geha, baina, ez dut uste arazoik egondanikan ezer aipagarririk, eta, estropa bolita egiten nahi geha, hortxe 3 segunduta mantentzen, eta, azkeneko metrotan pixkat ez dutzeko gehiagan. Gertu zabiltzate eta egia esan, aurtengo San Juani aurre hartzea badirudi oso zaila izango dela. Bai, hori, estropero esaten nahi geha, ez? Baina, atzo nik usteek estropa polita egin genula, eta gaur oraindik eta politago gertu gaude, eta horre biltzeko gehi baltima geha, urduri jartze ditugun. Estropa da eremonen inguruan zeiritzi? Estropa eremu polita da, bikaina da, lekua eharra eta gustu ematen duena etortzea. Sorte hon! Venga, eskerrik asko. 3 segundu, bero eginda, gogor. Bai, nade tiro ditu zait. Arraunek segurua du, 3. postu hori Arraun Lagunak eta Hondarribiaren artean badira orain 6 segundu. Eta azken 150 metrotan sartuak dira, eta ematen du Kontolino aldera, 4. kalearen bila edo antzeman dutela hor olatuaren norabidea, eta hortik jo dute, eta San Juanek 5 igo du orain diferentzia. San Juanek 6-tik 6 garaipen, hor da Arraun altxatan ere, Perez. San Juan, bai! Eta orain Orio, Olatuan Orio, estropa dauna, Orio gaur, 5-tik bera, 4 segundu eta 60 momentu sartutako diferentzia. Eta Donostia Arraun Lagunak, orantxe 3. 19 segundura, eta bai, traineru pare bat, Hondarribiari. Orantxe bertan Hondarribia. 25 segunduko atzerapenarekin Hondarribia, Arraun Lagunak 19ra, eta hauesek behin-behineko denbora, San Juanek 11-0-6, Oriok 11 eta 10, Arraun Lagunakek 11 eta 25, eta Hondarribiak 11 eta 30. Izaro Lestaio, San Juan. Beno, egun honeta zorionak. Eskerrik asko. Zer esango dugu, ez da? Dana irabazten ari zarete, naiz eta Orio gaur gerturatu dan, ez da? Bai, gaurko lehia ez dago izan da, eta bueno,
alare lortu dugu. Bueno, ez dakit nola ospatuko duzuen beste astebukaera borobil bat? Bueno, beti bezala ez, baitare burua, lurrian hon bergea, ezin geha hio, eta horrengo asteburuan bila jungo geha. Egia zan aldea haunditu zuazte, sailkapen nagusian, estropadak irabaziz. Nola zaudete, alegia, nahi nuke jakin nola sentitzen den arraunlari bat horrelako denboraldi bikain bat eginda? Bai, bueno, negua bakigu gorra izan dela, baina guain udaran emaitzak onak diala ikusita, azkenan indarraken hartu ditugu entrenamentuak, eta hori, denan bila guaz. Eta rotazioak ere egiteko aukerak badituzu, asteburu honetan lehorrean gelditu zara, baina, bueno, batioak badaude hor barruan. Bai, batioak daude. Bueno, zorionak gozatu izaro. Vale, eskerrik asko. Zaro Lestaioren azalpenak eta irifarrea. Egia esan Gereñorentzat hor gauzak ondo kudeatzea, erresago izango da denboraldi honetan, horrelako garaipen sortarekin. Beste giro bat izaten da, aldagelan eta tostartean gero. Zalantzarik gabe. Eta, bueno, askotan, arraunlariak estropadari jokatzen ez dutenak ere, zer esan behar dute ba? Bai, ikusita taldea badabilela, beraiek sartu gabe ere, bueno, hori Anartz Gereño, hori kudeatzen ari da, bi aldaketa egin ditu. Gaur aldaketa gehiegi ez da egiten ari, egia esan, baina, bueno, entrenatzailearen lana hori ere bada, estreneiru ondo jartzea eta prestaketa fisikoak eta abar bakarrik. Halaxe da. Bueno, orain etorriko dira, elastikoaren bila, eta guk tartetxo aprobetxatuko dugu. Kaixabak banderaren bila ere hurbilduko dira, Euskotren ligako liderrak, eta oraintxe bertan estropadako irudirik onentsuenak eskainiko dizkizu. Hemen dituzue ba, San Juan darren ontzitik hartutakoak batzuk eta beste batzuk gure katamaranean dugun kamera bereziarekin eta lehorretik eta irudi Dotore askoak, Bai. Eta ikusten da, hor lana dagoela, landutako arraunketa, talde hori ja... Egina, hor, begira, zenen luz hartzen duten, San Juanek izate baterako Donostia arraunekin alderaketa eginda. Bueno, eta datuak ere hementxe ditugu. Eta Castroko irudi zoragarri hau eskaintzen dugun bitartean. Estadistikak hartuta garbi antzeman behar da, San Juanek lortutako errenta, hori joren aurretik bukaeran 4 eta 44, baia dena osotasunean, brankaz lorturikoa izan dela lehen luzean ibon. Eta beti ez, baina aurtengo joera, hori da, estropadarik gehienetan, batez ere estropadak ez du bukatzen direnean, edo Orio San Juani hurbiltzen zaionean, San Juanek diferentzia kanpora ateratzen du, eta gero gaur bezala, Orio ia San Juan bezaina azkarra etortzen du. Batipate daukadan iruipena da, itxasoa pare xamar dagoenean da, Orio oso lehiakor dagoela eta gainean dituztela. Zerbait falta da, koska bat gorago dago San Juan, baina... Baina lako egunetan San Juanek dena egin behar du ondo, bestela hori okain gainean duelako, eta esate baterako, Ete Ligako lehenbiziko estropada, Portugaleten, Ziabogan ez zuten asmatu, egia esan, Ziaboga kaskar bakarra urtu osoan ura eman zutela, baina orduan horiok bandera irabazi zuen. Beraz, San Juanek garaipen apai, 6 garaipen bai, baina adibili behar du Orion gainean delako, eta hori inor baino beto beraiek dakiten noski. Guztira urten 14 estropada ditugu, orain artean 8 izan dira, gogoratu, Zarautzen, abuztuaren 18an da 19an amaituko dela liga, eta jadanein Nerea Perez arduradunen ontzian da, eta posik aurten sariak bildu ari delako, egun ederra eta demoraldi zoragarria berarentzat, eta berehala bandera ederra ere izango du eskuta. Txapela sorta dagoeneko. Txapela
elegantea gainera. Baina sortaka bat ere bildu dezake aurten, Martxa honetan arraunari bakoitzari bat oparitzeko moduan izango da, Trenerila osatu du, zeirekin. Ederki, CaixaBank bandera. Hor txeramango dute, San Juan darren bitrinetara. Bat gehiago, Ibon. Jauna. Egingo diote tokia. Bai, alakoei, Toki falta izaten da askotan, arraun elkartetan baino, alako entzako peti dago toki. Batori batera ederra, Badiola jaunaren eskuetatik, CaixaBankeko arduradunaren eskuetatik, eta begira hor posa. Urte zoragarria daramate, eta bolada aparta izango da. Gogoratu, atzo ere komentario hau egin genuen, 10. edizioa du aurten Euskotren Ligak. 2009an Galiziak, selekzio modula 2010an, Gipuzkoarra entzat izan zen, 2011 urtean Getaria Tolosa, 2012 urtean da 13 urtean Zumaia nagusi, eta 14, 15, 16 eta 17an azken 4 ediziotan San Juan. Eta CaixaBank banderaren estadistikari begira, hortxe da, hemen jokoan hirugarrena, 3 horietatik San Juanek 2 ditu, eta Zumaiak 1. Eta orain, arraunak altxatu, eta errematea emango diote gaurko jardun zoragarriari. Batera, begira arrauna nola altxatuko dituzte. Hau izaten da, momentu dotore hau. Batelerak prest, eta Nerea Perezen agindu emandakoan. Gora! Hori. Oitura ere bai dagoeneko arraunak altxatzen da. Zorionak, San Juan larrentzat, gogoratu zelkapenean, 6-6 irabazi eta 24 puntu dituzte. Hori jok tartetxoa badu, denetan bigarren izan da, 18 puntu, Arraun Lagunak 3. kokatu da 9rekin, Hondarribiak ere 9, hor dago burruka, eta horrela jarraituko dute seguruenik Zarauzko Ikurrina jokoan izan arte. Emakumeen lehiak emandako hauxe izan da Jaun Andreok, berehala Eusko Label Liga hemen Kantabriatik, Kastrotik.